segundoko tartea, gogoratu atzo Galiziarrek 4 segunduko abantaila zutela Gipuzkoaren aurretik, hortxe da leia, estropada dugu, aurrera Juanan. Xabino Alijostez, Tolosa Getariako ordezkaria gurekin, lehen neskak ikusi ditu, Galiziarrak hor dira eta urduri, baina zu ere bai oraintxe. Bai, momentu enten oso urduri gainea. Ikusten dugu, aurretik joazela, baina oandik handexente gelitzea eta bai, nahiko urduri. Une batez 6-7 segundo, orain Laura gerturatu dira, bandera jokoan dago, bandera garrantzitsua da, beti ere, zarauzko izanik eta gehiago behar bada, ederra litzateke demoraldia garaipenarekin hasi eta horrela amaitzea. Bai, pasazei burutik gainea, nola hasi ginean ogoroben irabazten, da gaur bukaera irabazten izango zen oso pozgarria bai. Oso maila honean zaudete eta gaur gertatzen dena gertatu, argi dago Donostiako banderan beste zerbait ikusiko dugula eta Galiziarrek gogotik lan egin beharko dutela, liga nahiko erraz eraman dute, baina Donostiako bandera beste gauza bat izango da eta zuen helburua hori izango da, iazko arrantza kentzea ere bai. Bai, gure helburua hoxen dela, momentu enten gaur irabaztea, bai, aurrereko gauza, gero kontxa, baina, kondizio Galizian kontra, pixka bat daukau, motxago, porque gu bakarrik gea, Tolosa Getaria eta Galizi selezio badek, eta kontxa ere bai, selezio bezalate berdie, kluen izenen, baina askenen selezioa. Baina hor txeribiliko gea, eta itxaso abisa montuta dutema da lanak emateko bai. Ea gaurkoa iseratzen dezuen? Espero dut, baina zaila, gondik asko gelditzek, bale. 350 metro eta 3 segundo orain, 3-4 segundo hortxe dago koska, Gipuzkoarrak aurretik, gaur ematen du estropada hau irabazteko moduan badirela, orain bagatxoa ederki aprobetxatu Galiziak eta 2 segundora kokatu dira, bagoaz Galiziarekin berriro. ¡Parado, las cuento! ¡Hay que darla! ¡Caer! 4, vámonos! ¡Caer! ¡Arriba! ¡Ay, caer! ¡Chicas! 3 segundo aurreti dira Gipuzkoarrak, bagatxoa aprobetxatu eta Galiziarrak asko hurbildu dira, baina hementxe dira Gipuzkoarrak tentsio handia ordezko arraularien artean lehorretik, eta ongi Gipuzkoa eta Galizia ikuskizuna ematen, eta estropada bikaina egiten. Gaur Gipuzkoarrak aurretik, orain 4 segundora igo dute tartea, eunerekoek erabakiko dute seguruerik Ikurrinaren irabazlea. Hortxe dira Gipuzkoarrak gaur garbi ontzibateko errentarekin aurretik, baina atzo ia 4 segunduko abantaila izan zuen Galizia. Hor dira Galiziarrak, Gipuzkoarrentzat da, bai kosta egin zaie bukatzea. Amaieran zulotxoan geratu dira eta 5 segundora. Ikurrina beraz, epaimaitik konfirmatuko dute hori gero, baina Gipuzkoako selekzioarentzat da. Barri lineatik jaso dute informazioa eta ospatzen ari dira jadanik. Eta hortxe posik Gipuzkoarrak gaur garaipena lortu eta gero eta tristura Galiziarren aurpegitan. Eta azkenean ezin izan dute borobildu Euskotren Ligan erakutsi duten nagusitasun hori. Hemen dator orain Bizkaiko selekzioa. Hementxe datoz. Azken txampan, orain txamaitu dute, 54 segunduko atzerapenarekin, eta azken tokian Kataluniarrak datoz, orain dikabe falta dituzte metro batzuk, eta hori festa Gipuzkoarren traineruan baserri. Bai, ez da gutxiago, nik uste dut hemen begira ginenak ere, bai, ez urduritasun puntu bat zeuden horre, azken metro horietan hurbildu egin dira laugarren kaletik Galiziarrak, horre baga batzuk edo hartu dituzte, 2 segundorare hurbildu dira, baino azkeneko arraunka da eta barruko hori atera nahi horretan Gipuzkoarrak gaurko Ikurrin hau amateko alegin horretan lortu dute, ez baino nik uste dute denak eukigatxu ustela horre ia batean. Oraintxe amaitu dute Kataluniarrek, minutu bat eta 28 segundoko atzerapenarekin, eta azkenean beraz 5 segundoko tartea Gipuzkoak Galiziari. Hor dira Gipuzkoarrak posik eta pentsatzen dute tristeago Galiziarrak izango ditugula. Aurrera Juanan. Bai, Laura Ermo gurekin da, Galiziako ordezko patroia, gaur behintzat bai. Bueno, Laura, buenos días, no ha podido ser hoy, vaya nervios. No, la verdad lo pasamos mal viendo la regata, pero bueno, ya tenemos la liga y queríamos ganar la regata de Zarauz, pero
por lo menos disfrutamos una regata sabiendo que ya éramos líderes matemáticamente y tenemos algo que celebrar también. Las guipuzcoanas os han vuelto a avisar, os ganaron la primera regata, hoy otra vez, bueno, ahí están, tienen bastante nivel, luego en Guipúzcoa ha pasado lo que ha pasado, pero de cara a la bandera de San Sebastián tenéis dura competencia ahí. Sí, además, aparte de Guipúzcoa, yo creo que todas las traineras que estén en la regata de San Sebastián van a presentar un alto nivel, vamos a tener que pelear. Va a ser una regata muy dura, va a estar Astillero también, que bueno, está la incógnita de qué habría pasado si en vez de las catalanas estuviera Astillero, pero todo se intentará, vamos a ir a ganar y bueno, darle la enhorabuena a las guipuzcoanas por esta bandera que remaron muy bien y se lo merecieron por la regata que han hecho. ¿Qué tal la experiencia, esta nueva liga? Muy bonita, a mí personalmente me gustó, a veces sufres un poco en las regatas, pero muy bien, yo repetiría, vamos, no lo dudaría. ¿Está teniendo éxito en Galicia o siguen? Sí, hombre, no tanto como a los chicos, pero hay que ir pasito a pasito, poco a poco, y ya creo que dimos un paso bastante grande al crear esta liga y allí tener en Galicia la Liga Gallega, pero sí, además desde nuestros clubes de origen pues nos están apoyando, siempre nos ven y las familias y todo, sí, poco a poco vamos andando. ¿Y se incorporan chicas poco a poco? ¿Se están animando más ahora? Sí, bueno, por ejemplo, ahora en nuestro club en Cabo, nosotros no teníamos esto de salto generacional y ahora tenemos 2 bateles de niñas de 13, 14 años y parece que sí que se animan. Poco a poco, pues vamos andando. El pasado año ondeaste con muchísimas ganas la bandera San Sebastián, Laura, a intentar repetir este año. Sí, vamos a ir a por todas, intentar cogerla, que es una bandera muy bonita, pesa, pero es muy bonita. Mucho ánimo. Gracias. Hor dira Galiziarrak nagusi izan dira ligan, baina gaur azken jardunaldian emakumeen norgehiagoka honetan Gipuzkoarrak nagusitu dira 11 minutu eta 8 segundoko denborarekin eta 5 segundo eta 2 egunen sartu dizkete Galiziarrei, 54 segundora izan dugu Bizkaia eta minutu bat eta 28 segundora Katalunia eta 2 egunetako denbora kontutan hartuta Gipuzkoa garaile, Zarauzko ikurrina, emakumeentzat antolatutako lehen ikurrina, 2 egunetako denbora kontutan hartuta, Gipuzkoak lortu du, 20, gaurko denbora dira, 11.08, Galizia 11.13, 5 segundoko tartearekin, gero Bizkaia eta Katalunia, eta 2 egunetako denbora kontutan hartuta, 22 minutu eta 19 segundo Gipuzkoarrentzat, eta segundo bat gehiago, segundo bat eta 10 egunen gehiago Galiziarrentzat. Bizkaia 3. eta 4. Katalunia. Beraz, azken ikurrina, Gipuzkoako selekzioak irabazi du, Zarauzko uretan, eta sailkapen nagusian, Euskotren ligan, Galizia nagusi, 30 punturekin, 2. Gipuzkoa 21ekin, 3. Bizkaia 19 punturekin, 4. Katalunia, 7 punturekin. Eta Gipuzkoarrak posik ikurrinaren bila, eta gero hurbilduko dira Liga garaileak baita ere Galiziarrak. Oso estropada ona egin dute Gipuzkoako selekzioko emakumeek, hasiratik hementsu maniobra ostean 6-7 segundora igo da errenta, gero hurbildu dira Galiziarrak eta nola gainera 2 segundora, gora bera hundiak bai, baina bukaeran bagatxoa ongi aprobetxatu dute Gipuzkoarrek eta alderantziz Galiziarrak une batean zuloan bezala geratu dira azken metrotan, Baserri. Azken luze erdi horretan ia galduta zaukaten Gipuzkoarrak, dudarik gabe beren helburu hori zen apurtzea atera eta alegin horretan ondo atera zaiote, lehenengo ziaboga eta bakarrera horri iritsi dira 4 segundon betajakin, beren alde zeukate